Orain dala 4 urtetan hasi ginen mugimendu honekin, justo gurekin dagoen ikasle bat barmen zegoelarik, eta pentsatu genuen, Lego pixka mugitzea ikastetxe barruan. Eta 4 urte ondo irten zitzaigun, Arrasatea joan ginen, micro FLL bat egitea, eta gero Euskadiko txapelketa Gasteizen izan zen, Gasteizen egin genuen eta gustura geratu ginen. Eta pasan urtean berriz hasi nintzen, ikasgai baten barruan, teknologiako ikasgaien barruan, derrigorrezko ikasgai bezala, sartu nun Lego robotika erakustea. Eta ondo urten zan baita, eta aurten erabakia hartu genuen, jarraitzea honekin, eta era berean, onenak edo behintzat nahi zutenak, parte hartzea FLL. Asmoa da gehien bat teknologia, sendotzeko, teknologiari beste, gai bat gehitzeko, ez izatea betiko elektrizitatea, mekanika, pneumatika, kasu honetan robotika eta programazioa izatea. Aurten garatzen ari garena da, itsasontziko, merkantzia. Eta pixka bat bilatzen arazoa eta konponbidea, batez ere, pandemia izan dela eta, barkuak pilatzen dira portuetan, ezin dute merkantzia handiak eraman, gero eta ekoizpen gehiago daude eta ez daude barku asko eta, ezin dute barku handiagoak egin zeren batzuetan Panamaneko kanalean ezin dira pasatu. Orduan pixka bat bilatzen konponbideak. Ikusi nuen interesgarria eta divertigarria zela eta probatzeko ea nola den. Espektatibekin, espero dugu denok bezala, ahalik eta hoberen egitea eta zerbait eramatea, premioren bat edo zerbait gogoratzeko egon garela. Torneoa robotik programazio aldetikan zaila izango da, misio asko daude, eta misio horietan ondo egiteko denbora asko behar da, ordu asko sartu behar da, eta orduan gure asmoa da ahalik eta hobeto ere egitea, ea, orain dela 4 urte egin genduna hobetzen dugu, eta batik bat, beste toki batzuetatik joanda, baloreak eta proiektu zientifikoa landuta, ea zerbait saritxoren bat lortzen dugu, behintzat. Hortikan ikusten dugulako errazagoa izan daitekeela, eta gehien bat, ondo pasatzea, ikasleak ikustea, beste mundu badagoela ikastetxetik aparte, beste ikasgai batzuk, beste ikastetxe batzuk, ikasle batzuk ezagutu, eta ondo pasatzea.